asko aspertutako aurra izan naiz, pixka barrurakoa ere bai, kosta egiten zitzaiona bestearekin harremanak sortzea, eta, bueno, kasu gehienetan bezala, askotan bezala, ez da zer berria ez, literaturak eman dit bestearekin hitz egiteko, bakarrik ez egoteko, konpainia eman dit, modu hori ez. Joera bai, tratatzen ari garena, artea, kultura, sorkuntza, beste edozein produktu bezala, ikusi besterik ez dago, ez. Uste dut ez dela konsumo azkarreko zerbait, ez da sorkuntza azkarreko zerbait, ez gara fast ipuinak idaztitun personak edo fast filmak, arteak behar du bere espazioa, bere denbora, bere pausa, bere ritmoa behar du, ez? Benetakoa izan dadin, transformatu dezan, elkarrizketa hori eman dadin, ez dadin izan bakarrik koloretazko bonbila ederroiek, ez? Baina ikuste ditugunak edozein taberna hipsterretan, ez? Ari gara hitz egiten, dialogaz, ari gara hitz egiten artearen edo sorkuntzaren bidez, beste norabaitera iristeko modu ez, ez? Persona aktiboak behar ditugu, zer esan persona aktiboak azkenean, ez? Ez dutenak hartzen xe mandako hori eta irensten dutena. Irakurle aktiboak daki, ez? Egin du prozesu bat bere bizitzan zehar, irakurle bezala edo ikusle bezala edo arte disfrutatzaile bezala, zeinak lagundu dion lotzen liburu hau bestearekin, gai da, liburu batetik haratago joateko, testu batetik haratago, hitz batetik haratago, ideia batetik haratago, titular batetik haratago, hori da, azkenean irakurle aktiboa, baina hori ez den lagundu beharko genuke. Eta uste dut, benetan zail dagoela hori. Gaur egun daukagun hezkuntza sistemak ez du hori egiten inolaz ere, ez? Ni batetik oso ikasle ona izan naiz, baina ez dut ezer gogoratzen. Ez dut ezer gogoratzen, ez historiari loturikoa, ez matematikari loturikoa, ez dut ezer gogoratzen, baina ezer oso ez nindun arrastorik utzi. Digo oso kritikoa naiz, irakaslea naiz, eta oso kritikoa naiz hala ere. Ezagutzen dut uste dut ondo sistema, oso kritikoa naiz sistemarekin eta baita ere egiten dugu lanarekin, ez? Uste dut oso ezakit. Ez zaiola eman beharko genioken garrantzia, ez? Ez bakarrik irenstea eta azterketak egiten jakitea, baizik eta irakasleak esaten dizun hori, gehi apunteetan daukazun hori, gehi aldamenekoak pentsatzen duen hori, gehi zuk, zakitez, hor sortzea su txiki berriak, ez? Hori da ikaskuntza nonbait gorputzean gelditzen den zerbait, ez bakarrik memorian edo test bat edo azterketa egiteko material, gero zaurretara botatzen duzun detritus hori, ez? Uste dute momentu honetan kultura, sorkuntza, artea kinkalarrian daudela, erabat umezurtz gelditzen ari direla, gelditu ez badira, orduan ez dakit, honelako tokiek eginkizun izango dute aurrerantzean, espero dut ez direla izango showroom bat edo ez direla izango zentro komertzial bat, artearen etiketapean zeratutakoak, nahiko nuke zuzen ere izatea kultura, sorkuntza, eztabaida, kritikotasuna, esperientzia aniztasuna bultzatzeko tokiak, horretarako utzi egin behar zaie hori izaten, horretarako arriskuak hartu behar dira. Iruditzen zait, horrela eztabaidari beldurra diogun beldurra hartu zaion garai bat, garai hortan, eta arriskua dagoela hori areagotzearena.
eta eztabaidari gabe ez dago ez eraldaketarik, ez dago ez aurrera biderik, ez dago ez osasunik, ez ezer ez. Horrek beldurra handia ematen dit eta uste dut horrelako tokiek ere, ez bakarrik inolaz ere, baina lagun dezaketela zuzen ere muga horiek apurtzen, ez?